jorratu ditzagun aukera berriak, ausartu gaitezen euskararentzat bide berriak bilatzen. Saiatu gaitezen batera lan egiten akademia, herri erakundeak eta gizarte eragileak. Bilatu ditzagun guztion artean adostasun zabal bat, iraun dezagun soka horri elkar loturik etxigabe. Euskarak Euskaltzaindiari asko eskertu behar badio ere, Euskaltzaindiak are gehiago zor dio gure hizkuntzari. 100 urte luzetako ibilbidean arnasa eman baitio. Elkarlana, elkar ulertzea, elkarrenganako errespetua eta hasten jarraitzeko asmo duda ezina dira guzti horren oinarri. Mais nous ne pourrions pas aujourd'hui mener ce travail de normalisation et de revitalisation de la langue s'il n'y avait pas eu la création d'Euskaltzaindia il y a un siècle. Bilboko Ribera kaleko 6. zenbakiko egoitza zaharrean, euskararentzako garai ilunetan ere, atean beti egon zen euskarazko rotulu hau. Deitu gabe sartu. Ez sartu deitu gabe, Deitu gabe sartu. Euskararentzako garai zailenetan, Euskaltzaindiak beti izan zituen bere ateak zabalik euskararentzako, euskal kulturarentzako, eta gure ardaz diren hiztunentzat, eta gaur ere, ateak zabalik ditu Euskaltzaindiak. Duela 100 urte bezalaxe, jakitun da 21. mendeko eskakizunak era askotakoak direla, eta lanabes berriak behar direla aurrera joateko, euskara bultzatzen jarraitzeko. Horien bila, horien peskizangoaz. Ekin eta jarrai izan da hasieratik gure leloa, guztion leloa. Etorkizunean ere, hala izaten segituko duena, eraberritua eta mamitua euskararen aitzinamendua ahalbidetzeko. Ona berriz, gaurko ekitaldiaren leloa, denok soka berekoa gara. Ona azkenik ere gure historiaren laburpena, obrak mintzo 100 urtez euskara ehuntzen. Atxiki dezagun euskara. Arian, egunero idatzi dezagun gure etorkizuna elkarrekin. Lagunok, herritarrok, 100 urte igaro dira. Euskaltzaindian bide lagun zaituztegula mende berri bati hasiera eman diogu jada. Mila esker. Ez geundeke gauden tokian Euskaltzaindiari eta Euskara batuari esker ez balitz. Euskaltzaindia etorkizunera begira dago. Zuek, inork baino hobeto dakizue, aurrera jarraitu behar dela, ekin eta jarrai. Aurrera egiteko ariketa bat egiten ari gara, galdera honi erantzunez. Nola egongo da Euskara 2030 urtean? Tamainako erronkak ditugu aurrean? Arlo sozioekonomikoan eta oroar lan munduan euskara zabaltzea, euskara belaunaldi berriei transmititzea, aisialdian erabilera zabaltzea, ingurune digitalean egindako bidea sustatzea, euskara ikusentzunezkoen eta ikusentzunezkoetan indartzea, edo euskarazko edukien kultur kontsumoa areagotzea. 11 erronka eta beti Euskaltzaindiaren adorea, ekin eta jarrai. Zorionak zuen urteurrenean, mendeurrenean, eta eskerrik asko bihotzez zuen ekarpenagatik.